Itzaron parte hartze prozesue martxan hasi zen, orain dela 2 urte hasi nahien ibili ginen. Itzaro beha prozesu nahiko txarrentzelako, indarri gabe, ahul, itxiera izan edo ez dudatan, hasi ginen berriz lanen beste batzuk, eta prozesu guzti hortan, norabidea pixkat konsultau nahien hasi ginen jendeen gana. Ea nola iristen gehan, ez, zer inbarko genuken, zer ez genuken inbehar, pixkat zalantza pila batekin hasi ginen lanen, eta prozesu hau montau nahi izan dugu, pixkat jakiteko ea zerrin, edo iten egiana ondo daun edo ez, pixkat balorazio bate jasotzeko jenden gandik, eta hausnarketa bat bultzatzeko. Lehenengo saion balorazio ez dela jende gutxi etorri geha, eta baina etorri ganak indartxu eta ideiakin etorri geha, eta nahiko genuke bigarren saioako jende gehiago animatzea. Ikusi duguna Itzarok ze ekintza eramaten dituen aurrea, azalpen horien ondoren pixka bat parteidean gerturatu garen artean zehaztu dugu zeintzu dien guretzat garrantzitsunak, eta gero horiek nola landu edo jendengan nola sortu eragine, horren araberako proposamen batzuk ditugu. Parte hartze prozesu honetan pixka bat ikusitakoa izan da, bazkide asko dituen elkarte baten baitan parte hartzeko prest edo zerbait aldatzeko prest daudenak gutxi gehala, konpromezu falta daola, baina alare garen onarten indarra eta gogoa badaola, naiz eta gure arten adostasun bat tarteka lortzea zaila den, hoxe izan da ez, baina orokorre positiboa izan da eta irakurketa ona atera da ontatik ez.